Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok eta arratsaldeon Maita Goiuri. Egunon guztioi. Hori da, Gabon. A ber, nik arratsaldeon esan dut. Ba hori, Gabon. Egunon. Baita zuri ere Inigo, egunon. Zezaia izango den gaurkoa. Mai itzuli da, ostirala da. Hori da, Goiuri itzuli eginda aste arte eder honetan. Bai, ze ondo, ona etorri zaretela urtarriaren asteazken eguzkitsu honetan. Bueno, nahikoa da, A ber, nik egunon ez dut esan, arratsaldeon esan dut. Eta zuek Gabon, eta egunon. Eta nik ostirala, eta zuek aste arte eta osteguna. Esango diazu ze gertatzen ari den dena aldrebese egoteko? Ui, argi eta garbi dago eta. Ba hori, oso iluna dago eta oso zikin. Gaur ospatzen da apirileko arraina. Mojado en ti, un pez para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciar esta locura, mojado en ti. Apirilaren arraina, apirilaren batean egiten dituzten txantxak dira, batez ere lagun senide edo ezagunen artean, baina baita hedabideetan ere. Ez dakigu oso ondo zein den ohitura honen jatorria, baina batzuk diote Carlos Bederatzigarrena Frantziakoaren garaietan hasi zela. Izenak zodiakoarekin lotura omen du, egun horretan eguzkiak pistis izarmultza uzten baitu. Arrain izoztua gustatzen zaizue? Apirileko arrain izoztua, aberta hori? Ba, momentuz txantxak alde batera utziko ditugulako eta serio jarriko garelako. Gainera gaur apirileak elurra eta guraldi osotzak ekarri digu. Bueno, Inigo, baina orain dela pare bat urte are hotzagoa izan zen apirila, ezta? Bai, egia da. Nor kostu dit apirila, nor izan da lapurrizia, nor kostu dit apirila, non da den... Gogoran alduzue proiektura, konfinamenduak ez zuen sormenaren etenaldia ekarri, kontrakoa. Hainbat artista ekimen ezberdinetan murgildu ziren etxetik mundura. Nor kostu dit apirila proiektuaren bueltan hainbat abesti bertsionatu eta sortu zituzten Jon Martin, Iker Lauroba, Ane Narbarte eta Inaut Aiartzaguenak. Agian arrazoia duzu eta hotzagoa zen apirila orain dela 2 urte, baina gaur irakurri dugu erregaien eta argindarraren prezioak markak hautsi zitsi dutela martxoa. Bai, hori eta gainera Ukrainako gerra... Ba, justu gaurko egunez 1809 Nikolai Gogol, idazle Rusiarra jaio zen. Nikolai Gogol Taras Bulba eleberriaren sortzailea da. Ukrainiako lurraldeetan Kosako eta Poloniarren arteko gerren oinarrituta dagoena. Hona hemen beste eleberri bat gerra batean oinarrituta dagoena, Miserableak. Eta zergatik aipatzen duzu Miserableak, loturaren bat gaurko egunarekin? Bai noski, entzun hau. Ea zen. And they turn your dream to shame. Till I dream he come to me, and we would live years together. But there are dreams that cannot. A ber, hau ez da Susan Boyle, Britain's Got Talenten arrakasta lortu zuena? Bai, gaurko egunez, 1961 jaio zen Susan Boyle abeslari eskoziarra. 2009an langabezian zegoen eta Britain's Got Talent reality showra aurkeztu zen eta bertan zauden guztiak txunditu zituen Les Miserables musikaleko I Dream of a Dream abestia kantatu zuenean. Bai, Susan Boylek zenbaki guztiak aportu zitun. Zenbakiak ez dira apurtzen mai, elastikoak dira. Elastikoak? Bai, zenbaki elastikoak. 1976an Sophie Germain jaio zen gaurko egunez. Sophie Germain zenbakien teorian eta elastikotasunaren ikerketan nabarmendu zen matematikari bat izan zen. Elastikotasuna matematiketan elastiko izan behar da regi dantzatzeko. Oh, bai. Reggae night, we come together when the
and night, and we'll be jamming till the morning light. Oh, any ring just call, got to get my things, got to. Gaurko egunez 1948an Jimmy Cliff reggae musikari jamaikarra jaio zen. St. Jamesen Sitting in Limbo, You Can Get It If You Already Want, If You Really Want, Many Rivers to Cross, I Can See Clearly Now, edo samba reggae abesti ezagunen egilea da. Eta The Harder They Come filmerako soinu banda egin zuen pelikula horri esker, reggae munduko txoko berrietara zabaldu zuen bere musika. Eta gaurko egunez ere, 1940an, Wangari Maathai ingurumenaren aldeko ekintzailea eta politikari keniarra jaio zen. Wangari Maathaik bakearen Nobel saria jaso zen 2004an. Sari hori lortu zuen Afrikako lehen emakumea izan zen. Wow! Eta 1917 Scott Joplin, afroamerikar ragtime estiloko piano jotzaile eta musikagilea hil zen. Scott Joplin ragtime klasikoaren 3 konpositore honenen artean dago. James Scott eta Joseph Lambikin batera, bera denarren estilo honen adierazle nagusia. A ber, nork ez ezautzen Scott Joplinen The Entertainer doinu hau? Begira, apirileko arrainarekin hasi gara txantxetan eta serioz aipatu ditugu musikari batzuk eta Nikolai Gogol. Gaur beste Nikolai batekin hitz egingo dugu eta bera ere musikaria da. Laister izango dugu gurekin Ivan Nikolai Digiridifolia. Eta bakearen Nobel saridun batek lotura emango digu giza eskubideen zinemaldira joateko Macarena Arrietaren eskutik. Eta aitortu behar dut ez dakitela zenbaki elastikoak zer diren, baina seguru gure tribuaren jakintxoak korrikaren zenbaki guztiak ezagutzen dituztela, gure tribuaren jakintxoek. Kontxita Beitia eta Marimi Ugalderekin egongo gara, eta... Adiegon entzuleok. Apirilaren arraina parrillan jarri eta olio, gatza eta ospinez ondu. Soberan daukagun gatza errepideetan zabaldu. Sua piztu hotza ez izateko. Berotu gorputza rigi doinuekin. Eta irratiko parrillan elastikoak izan. Oso elastikoa. Arratsaldeon txantxazaleok apirillak batu gaur eta ostirala da. Ongietorri, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok arbide dune klasikoetan dagoeneko lasterketa oro jarraitzen ari den gizona bigarren motoan Mai Gorostiaga Rosetti Pozo Arratxaldeon aspalditi motorra gelditu indezeren elurtua dago errepide osoa. Gogoratu gaur Air Marzu geldia eta Alberto Leaniz Barrutian urteak dira. Zorionak biei! Hotza pasatzeko helburuz etorri da berat, asteburua ere hotziamar datorrenez, berokia jantzita ibili beharko du asteburantzear. Goiuri Ezeizaran di, Arratxaldeon! Arratxaldeon, hemen abil korrikaren furgonetaren atzetik noiz amaitzen da hau! Hizketan ari zaizuen hau, eta saio honi normaltasun puntu bat ematen saiatzen dena, ni neu, Inigo Asensio Lurbide, gaur, bigarren kafeak 371 ditu, arratsaldeak lauak eta 9 minutu segituan eta 10 izango dira, eta apirilak gaur bat, baina gu hemen 3 gara, zuekin bat egiteko. Ongi etorri guztiei.
sopla más de lo normal. Las olas intentando salirse del mar. El cielo es gris y tú no lo podrás cambiar. Mira hacia lo lejos, busca otro lugar. Y 100 gaviotas, ¿dónde irán? Maia, espaldi zure maite dutak entzun gabe, zein da zure maite duta? Ba, beida, oso kurioso da, gainera abesti hau eskatu dut propio, 100 gaviotas, kaioak edo... Eta, bueno, maite dut irratia. Ez da oso originala, baina hilabete etorri gabe. Maite zu irratia, uste dut hori noizbait kontatu digula, Bai, seguro bai ez, baina eski gaur etorri nintzenen, izan dut horrelako serendipia bat nire haurtzaroarekin, eta kontatu nahi dizuet, beida, nire lehen esperientzia irratiarekin, 10 urte nituela edo, hitz egin nuen irratian telefonoz, osea, ni bizi nintzen Berazubiko estadiumen, Tolosako futbol zelaian, nire aita konserje zan eta barrun bizi ginen, eta behin, elurte handiak izan ziren, 10 urte nituela, eta irrati batetik deitu ziguten, zeba suspenditu iten zela partidua eta ze hori. Aita kriston lana zeukan kentzen elurrata hori, eta esan zidan, zuk itzengo zu irratian, eta lehenengo aldean ni 10 urtekin elkarrezketatu zidaten telefonoz, ni esateko bertan bera partidua, zeren 20 zentimetroko kapa zegoela, eta justo futbol zelai erdin kaio pilo bat ziren, kalatxori pilo bat etorri ziren, eta kanpamentu base bezeda hartuta, futbol zelaia erdin gelditu ziren egun pare bat oiru kaio hiek, egunka. Eta gaur, Amarostik etortzen, pasa naiz Berazuiko estadiumetik, eta gaur ere daukagu horrelako temporal txar bat, eta ez dakiz zer, eta kaio pilo bat ikusi ditut berriro ere, futbol zelaiko erdin, justo nire irratiaren bueltan, eta nire neuronak hasi dira serendipiaz josita, esaten badaukat, gaurko maite dut irratia, eta maite dut naturak esaten dunean, ze gertatu behar den, edo aurretik juten danean, eta horrelako konexioak izugarri maite ditut. Gora irratia, gora kaioak ere. Beber y lamentar que ya no volverán sus alas a volar. 100 gaviotas, ¿dónde irán? Zein da zure maite dutago, Juri? Begira, Met Museoak, New Yorkeko Metropolitan Art Museoak dauka oso erakusketa polita momentu hauetan. Eta ni naiz kalatxoria, naiz kaioa, beraz ezin dut egan joan Nueva Yorkera, baino eskerrak eman behar ditut, ze The Metek webgunean jarri du erakusketa osoa. Eta erakusketa da Spring Blossoms, Margaret Armstrong's Decorated Publishers Bindings. Hau da, Margaret Armstrong, emakumeak, bera 1877an jaio zen, 19. mendean, eta berak egiten zituen liburuetako azalak. Oso ederrak, askotan loreekin, eta azal guztiak daude Demeteko webgunean jarrita. Oso ederrak dira, gomendatzen dizuet sartzea, hor jartzen balin baduzue Demet eta Spring edo Margaret Armstrong, seguro erraztopatuko duzuela. Eta ara joan nahi balin baduzue, hori zuen esku dago, baina webgunean dauzkazue azal guztiak oso ederrak dira. Eta ez dakit oso bereziak, garai hartan emakume batek azalak egitea etzen oso ohikoa, baina, klaro, Margaret zen gizon dirudun baten alaba. Gizon honek beirateak egiten zituen, kaperetarako, gazteluetarako, beira eta lehio koloretsu horiek. Eta, bere artea erakutsi nahi izan zien bere bi alabei. Batek ofizio horrekin jarraitu zuen, eta besteak, Margaretek esan zuen, nik badaukat zure gen artistiko hau, baina nik ez ditut lehioak eta beirateak egingo, nik marrazkiak egingo ditut eta azalak egingo ditut. Eta beraz hasi zen azalak egiten, eta liburu pila bat egin zituen, liburuei azalak jarri zizkien, eta benetan oso ederrak dira, eta hori da nere maite duta. Nik maiteko nuke bat daukate, esateko gaina izen, duela 6 hilabete eta eguntxo batzuk, iraiaren 27an kontatu nen irrati hontan lagun batek utzi gintuela, eta gainera ark erabakizuela gu ustea, eta guk, ez dakit borroka bat daramagu, bera joaten ez utzi nahi horrekin,
bueno, pago bat landatu genuen, haren etxetik gertu, bada banku bat, ederraskoa, eta bada nolabait leku bat beregana joateko, baina neguak eta banku hori, egurrezko eserleku hori suntsitu, eta gaur lagun batzuk geratu gara, egur batzuk lortu, prestatu, eta, bueno, gaur bertan ez bada, bintzat martxan jartzeko banku hori konpontzea. Eta, bueno, ederra iruditzen zaite hortan bertan bera gogoratzeko leku bat izatea eta leku hori zaintzeko lan hori egitea. Baina maiteko nuke borroka hau luzaroan mantentzea, 6 hilabete besterik ez dira pasa eta pasako dira urteak, beraz. Hoxe, a ver, aguantatzen dugun. Kinda touch you made, it won't hurt. Inside of me. Baina horixe, dramarik gabe, dena ondo eta dena gozo, abiatuko dugu gaurko saioa eta gainera, nik proposamen badaukat gaurko saioarekin. Bai? Bai. Ui... Iruditzen bazaizue, gaurko irratsaioa oso modu berezien hasiko dugu. Baina benetan edo apirileko arraina dago? Ez, hemen arrainik ez dago, baina batzuk arrainak guretan bezala moldatzen dira musikartean, eta Nola zoaz? Gure lehenengo gonbidatuarekin solasaldi musikala astera. Agur? Zu berarekin jotzen baizea. Benetan? Baina bueno, mai, hau paria da, ez da txantxa. Ez da txantxa, gora raiak. Bueno, Iban Nikolai bere eserlekuan kokatzen den eta gaurko saioa abiatzen dugu nolabait.
Eta horrelaxe abiatu dugu bere musika entzuten, eta noski, arekin jolasean, baina aurkeztu behar dizugu dizuegu gure hurrengo gonbidatu. Urte askotxo daramatza didjeridua jotzen eta irakasten, akaso berak esatean nahiko lukenak, baina gehiago. Beraz ez dugu esango noiz hasi zen eta gero berak erabaki dezala. Londresera egindako bidei batean deskubritu zuen instrumentua eta hantxe ibili zen, arekin zoratuta Australiara, instrumentuaren berezko jaioterrira, bidaia egin zuen arte aborigenekin ikasi zuen jalu gurru maisu handiarekin, eta orduz geroztik, irakasle, kontzertu emale, musikari, denetarik ibili da instrumentu honi lotuta musikari handiekin aritutakoa, Pascal Gain, Javi Aria, Richie Salaberria, Iker Telleria, Xabi San Sebastian, Zea Maiz, Ibon Koteron, eta beste asko, haietako asko gainera bigarren kafean izan ditugunak, eta musikari, haundi bezain estimatu ditugunak. Proiektu 1000, elkarlanak, bakarkakoak, emanaldik, goitik bera repasatzen hasi ezkero ere, aian mundu guztia zeharkatzeko modukoak lirateke, eta gaur bigarren kafean dugu bera, gurekin ikusi eta entzun duzuen bezala didjeridua jo, eta instrumentuarekin gu gozarazteko prest. Iban Nikolai, arratsalde honetan gitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, segun zaudete. Ondo, abiatu dugu modu berezi xamarrean ostiral hotze, umel eta kolpegu hau. Ninago pixka bat, amets batean bezala, batzutan ametsetan gertatzen, ez dakit nolako doinuak entzuten dituzu, edo mugimendu arraroak egiten dituzu oinezoaz, baina batean ez dakit besoak mugitzen hasten dira, pixka bat sentitzen naizola. Nire, egia esan duela, ordu erditxo edo, Iban laborategira iritsi denean, eta hasi denean hor didjeriduak ateratzen, mantik galdetzeatik, hauek tono batean daude edo ez, eta hor azaldu jazu ez, Iban, bat kromatiko edo, mintzat tono ezberdinetan jotzeko modukoa dela, gero entzungo dugu hori, beste hau badago, hemen do eta do sostenido bitartean, eta hasi gara pixkate pianoan tontoren egiten, eta erabaki dugu, tontoren egiten jarraituko genuela zuzenean ere. Patxadan, eta bizitzaren erritmoak eskatzen duen bezala, bere denboratxoa hartu du, sarreratxoak egitea, eta hoxe, nik pila bat kozatu dut. Baita nik ere. Nik entzun dut esaldi bat, pentsatzen una sekulan ere bizitzan, nura entzungo, eta izan da, ez dut iniz mikrofonatu didjeridu bat. Egia da. Esaldi hori... Wow. Askotan esango zizuen ez da? Zenbat alditan entzun dudan, iaia esateko, iaia kontzerturo. Kontzerturo. Zatikan, batakizuen bezala, didjeridua oaindikan gaur egun oso ez oizkoa edo oso ez ezaguna den instrumentua da. Gaur egun, ere bai ez. Baina, niretzat, hasieratik ja etzan bat ere ez ezaguna, baina oaindikan, bai, eta entzungo dira horrelakoak, bai. Nik onartu behar dut, Iban ikusita nuela zuzenean, pianista batekin, gainera Joseba Loinaz jaunarekin, inoiz kontatu dut hemen, ez zitsu Pinatxoarekin egontzenean, nire maizu izan dakoa dela ikaragarri miresten dudan musikaria, beraz, Joseba, barkatu egindakoak, barkatuko jaztuta. Barkatu Joseba, nire aldetik ere bai, bakizu, pixka bat, gure harremana espero dut ez austea. Bai, garai berriak dira ere, Joseba. Nik esan behar dut, aipatu dituzun musikarien artean, eta hori, printzipioz, Javi Arearen galtze hori, oaindikan, hori asko sentitzen dudala, bera beste plano batetara pasazan lehen urtean, eta horrekin hasi nahiko nuke, eta berari, aliketa emozio eta sensazio honenak eskaini nahi dizkiot, ez? Eta baita ere, beste aipatu dituzun hainbat musikariei, niretzat, kriston horea izan du da, horrelako musikari handiekin lan egitea, ez? Eta hoxe, nire xamurtasunez edo, hori esan nahi dut, ez? Oso eskertuta nagola horrelako jendeakin topatu izana, ez? Eta
arrastu hau Javiariak, Pascal ere, bai. bai, hor, esan asko dira, ez, zurekin aritutakoak. Esaten ari nintzen arrastu hau zigula Javiariak musikarien artean, musikari ez direnen artean, bueno, hemendik besarkada bat, senitarteko lagun eta gertuko egia da, Javier eta gogoratzeko arrazoi asko etortzen zaizkigula. Edozein Nei irriparra jartzen. Bai. Ya está. Edozein musika kontestu tanto bazen ezakelako Javi, taberna bateko edozein girotan, kontzertu handi batean, elektrotxarangarekin kaletik, bai, ez dakit brass band batekin, igual zion da beti irripar batekin da beti aurrera, bai. Gozatu du. Aipatu dugu, Iban, Londonen izan zenuela instrumentu honekin lehen kontaktu hura. Nolako izan zen kontaktu hori, zer esan zizun digeriduak, alako bidaia egiteko haren ostean, ez? Bueno, lehenengo kontaktua egia esan, Oiartzunen izan duzan, Jamiroquai musika taldearen musika entzunez, halako batean horrelako zurrunbiloa entzunean nuen, eta bai, arreta sortu zian, holako soinu horrek, eta ze izango da soinu hau, ez? Eta gero, nire arrebari bisita bat egin nion Londresen, eta han taberna batera joan ginean, kontzertu bat entzutea, eta ikusi nun, tipo bat izala, holako instrumentu arraro batekin, soinu egiten, eta zan, hau da gustatzen zaidan, edo arreta sortu zaidan instrumentua. Eta hori izan duzan, 17 urte nituela, Londresen arrebai bisita bat egitera joan itzan garaia, eta gero bizitzera joan itzan, Londresea 19 urtekin, selektibidadea bukatuta, eta pentsatu nun, unibertsiadea hasi baino lehen, edo aukera hori hasi baino lehen, urte bete Londresen pasatzea, esperientzi berri bat bezala, ez da? Eta han, esango dut, 20 urterekin, nire lehenengo bambuzko digeridu bat oparitu zidaten. Bai, nire arrebak eta nire lagun oso batek. Eta hor duntxasin nintzen, digeridua jotzen, nire kaxa. Eta, gaia, 25 urte pasadia. 45 ingo ditut, justo apirilean. Osea que... Laro 17 izan zen harreman ura, enuen aipatu nahi, baina Ibanek aipatu duen, tira. Hoi da, osea que 25 urteko aventurakin. Ni Arratsaldeon, bai, aspalditik. Bai, ni privilegiatu txa izan naiz, ikusi zaitu dalako, abentura ezberdinetan, ez? Adibidez, Malabar argi beltza talde batekin, Lusolekin, Tomas Carro beste digiridu jole galiziarra, justo aste honetan bere urteak izan direla gainera, bai, edo ahozahon ipuina kontatzen digiridu batekin, eta goatzen naiz, prestatu zenun horrelako berezi bat, aurkezpen berezi bat, instrumentuaren jatorriari buruz, eukalipto adarra hori termitek zulatzen dituzten, ez dakiz, ni oso gaizki goatzen dut, baina eman dezagun entzule batek ez daki zer dan digiridu bat. Hori da, oso aldera ona. Instrumentu hau berezia da, batez ere naturak egiten duen instrumentua delako. Naturan zea bada, soinu bada, eta zuk esan bezala, termitek naturalki ustutako eukaliptozko enbor bada. Badakigu, Australian eukalipto pila badaudela, 100 motatik gorako eukaliptua daude, eta han gertatzen da fenomeno hau. Termitek egiten dute zuloa, han natura oso boteretsua da. Ez da hemen bezala, baizik eta han animaliak eta oso beste era batera lan egiten dute. Eta esperientzia da egia esan, leheno Inigokin komentatzen ez, bera ere bai Australian egon duzala, eta berak jakingo du ez, pixka bat, edo ez sentituzunan Australian, baina naturak ematen duen erantzuna, ikusgarria da Australian. Nik lehenengo egunean ailegatu nitzenean Australiara, egunez,
metro erdiko xaguxarrak ikusen itun bandada batean. Hori lehenengo imagin bezala, eta jo, beste mundu batean nago, ez da. Eta hortikan heldu da instrumento zoragarri hau, ez? Naturak egiten duen instrumentua, eta hoixe, gero, ere bai berai kontatzen dute, munduan sorrerakin, zeren instrumento honen soinua, vibrazioa oso handia da, orduan munduan sorrera vibrazioatik dator, eta horrelako soinua ancestraletik, ez? Guk digeridua entzuten dugunean esaten dugu, lurraren soinua etortzen zait burura, ez? Eta hoixe, badakigu kondairak esaten duela, gizon batek, aintzinako gizonak, adarrak sartu zituela kobazulora, bere familia artekoa berotasuna emateko, eta sua piztu zuenean, adar horietatikan, zulotxoetatikan, termitak ateratzen zian, kiskaltzen ari zian, eta termitak ez hiltzeko gizon honek intzuen putz. Eta putz beste zulo batetikan, eta orduan aterazan lehenengo aldiz digeriduaren soinua, eta termitek zeruruntz proiektatuta igozian, eta argia, izarrak, planetak sortu zituzten, pixka bat argitasuna eta bizia ekarriz, ez? Bai, honek hauzauko finaleko azken ipuina dirudi. Bai, bueno, horrelako ipuiak egia esan, kultura guztitan horrelako ipuia daude, instrumentuak, eta bueno, batez ere erlazionatuta horrelako instrumentua, aintzinako instrumentuekin, ez? Eta berezi horrelako kultura kosmogonikoetan, ez? Azkenean aborigenekin harremanetan natura erdigunean dago, eta... Esaten da, aborigenen kultura... planeta hontako gizakien kulturaik zaharrenetakoa edo zaharrena dela. Beraien ere bai aurpegiak eta oso berezia da. Horre ibili zinen Darwin inguruan, Australia iparraldean, eta gero aukera izan zenuen, bueno, ez dakit, pixkate basoruntz edo aborigenen bizimodura heltzeko, hain hilabeteat egin zenuen eurekin harremanetan, eta hortik, pentsatzen dut, instrumentu bat jotzea zaratago, instrumentu horren jatorria ulertzen ere ikasten dela, ez? Bai, noski, beraien bizieran parte da, horrelako musika egitea, zatik naturakin daude harremanetan denbora guztian, eta parte da, beraien kulturaren parte da, ez? Leheno esan dizuan bezala, digeridua ez da beraien lehenengo instrumentua, baizik eta beraien lehenengo instrumentua dira makillak dira. Osea, hori izango litzateke planeta hontako lehenengo instrumentua, perkusioa, zerbait hartu lurretik, gero beste zerbait, eta klak, eta musika, ez? Hortikan, ez? Horti dauzkazu eukalipto klabe pare bat, ez da? Nola izena duten instrumentoiek? Bi eukalipto... Bilma, aborigenaz Bilma. Eta digeridua, berez, digeriduan izena jarri zuten koloniarrak haietu ziranean, baina bere izena da Jirake. Zen tradizionala da Jirake. Hori da. Bilmak ere eukaliptotik datoz, baina kasu honetan termitek ez dituzte jan, eta hor, badago, nola ditzen diete ingelesez eurek ere Iron Boot, ez da? Iron Boot, bai, bueno, lehen esan dudan bezala, lareun eukalipto mota daude, eta haien artean, Iron Boot, eta oso gogorra da, oso densoa, ez? Kuriosoa da ez, munduko musiketara jota bi egur jotzen sortzen den zarata hori, guk klabe, esan nuke afroamerikar, hartati datorrela, baina ez da gitu horrendik klabea, musika latinoan asko erabiltzen da, baina esango nuke jatorriz afrikarra izango dela klabea. Bai. Zuk badakizu iban, neoentxe ari naiz niemen putzu batean sartzen. Eske azkenean musika mundu osotik dator. Hori da, eta digeridua ez da bakarrikan Australiatik etortzen, baizik eta Mexikon adibidez, badago beste digeridu bat, bakarrikan naturak egiten du ere bai, bueno, erdi hoi, baino jonpak deitzen da, eta digeriduan soinu berdina dauka arnasketa zirkularrarekin ere bai jotzen da, baino Afrikan ere badaude horrelako instrumentuak, lenguan kalean jotzen ari nintzala, etorri zitzaidan
armeniko neska bat, emakume bat, eta esan zian, beraiek ere bai badaukatela horrelako instrumentu bat berdintxua, baina, beste teknika batzuk, eta azkenean musika eta instrumentu guztiak mundu osotik handatozte. Eta klabeak sortu dira mundu osoan. Eta horrelako instrumentuak ere bai. Aipatu duzu arnasa zirkularra, eta hori ere bada ez munduko musiketan garatu den zerbait, ez dakit naturalki, hemen alboka jotzeko ere arnasketa zirkularra erabiltzen da. Aipatu bezala Mexikon hango instrumentu ez dakit zaharraiekin, Australian hori ere garatu da naturalki leku ezberdinetan iaia behar berdinei erantzunez. Bai, azkenean instrumento bat jotzea da abentura bat. Eta orduan instrumentua ezagutzen dezunean, bere aukera guztiak ezagutzen dituzu. Orduan hor, aborigenek ni ziur nago ez zutela pentsatu, bain goazen saiatzea, eta hau instrumentu hau eta etengabe joko bagenu da. Ez, ni ziur nago horrela ez zela gertatu. Kasualitatez gertatu zen, seguro. Konturatzerako arnasketa zirkularra zen. Hori da. Ni bai irakurri dut, edo okeraz banago teknika ezberdinak da, arnaz zirkularra hori egiteko, segun nondi proiektatzen duzu, edo nondik arte dezu indarra. Bai. Adibidez, digeridoaren kasuan, hain instrumentu xumea izanik, esan nahi dut, hori, melodia aldetik ez dauka digitazioarikan, gainera soinu guztiak guk atera behar ditugu, esaten da azkenean gu gerala instrumentua eta digeridoa dela amplifikadore bat, eza? Orduan, arnasketa zirkular desente garatzen dira. Ez dago arnasketa zirkular bat bakarrikan, baizik eta segun eta, zuko oso ongi esan duzun bezala, segun eta nondikan egiten dezun indarra arnasketa zirkularra hori osatzeko, soinu desberdin eta aukera desberdinak ematen ditu. Guk, basikoki 10 bat arnasketa erabiltzen ditugu, baina gero ere bai, kombinazioak daude. Orduan, hor dago, garapen handia dago, instrumento honetan, azkeneko urtetan garapen teknikoki hitzein da, garapen handia sortu da, adibidez, gaur egun asko erabiltzen da beatboxa, Tomasekin eta entzun genuen bezala, beatboxa ez dakina zer den, hau perkusioa da. Hori badak egiten. Nik ez dakit egiten, Inigo. Ez. Adibidez, ez? Hori dena, hauakin egiten dira, gero nik oso gaizki egiten dut, baino gauzak ikusgarriak, entzungarriak egin daitezke. Eta digeriduarekin, adibidez teknika horiek ere bai, oso ongi dijoazte. Hala ere badago instrumentuaren garapen bat, lehen aipatu dugu, instrumentua lehen entzun duguna tono batean dago, hori egurrezko pieza bada eta hortxe dago, baina gero zuk ez diozu muzin egin, ez diozuko egin, ez dakit, teknologikoki zerbait garatze horri eta beste digeridu mota batzuk erabiltzeari, eta adibidez gero entzungo duguna, laizzer entzungo duguna, hori tono aldatzen da, pixka bat jendeak ulertzeko tromboi baten baren efektua egiten duelako, ez, urruntzen doa, eta horre haize zirkulazio gehiago dago, eta hor tono aldatzen doa, ez da? Esan behar da, instrumento hau ez duela termite egin, ez? Hori ba, hau ja... Termite egiten dute benetazkoa, baina hau instrumento hau ja da digeridu moderno bat. Osorik da oraintxe irudian ikusten ari gara, bideoklip zoragarri honetan, osorik da eske modernoa, edo jatorrizko pieza egurrezkoa da eta ondoren plastikozko tuboa, edo nola egin duzu, Batez ere, instrumentua da bi plastikozko, PVC-ezko pieza, esartzen dira, baina gaur egun ja beste material asko erabiltzen dira. Eta nik ekarri dudana adibidez da hibrido bat, PVC-koiko partea PVC-ezkoa, irristagarriagoa delako eta erresagoa delako jotzeko, baina gero beko partea gustatzen zait, egurrezkoa, ez, hori ikusten nuen, soinu hori eukitzea, ez. Politiagoa da, baina gero edugorraren soinua noski desberdina da, ez. Beste soinu PVC-ezko edo beste
ezagit, niri beti egurraren soinua asko ze gehiago transmititzen dit, ez? Baina, bueno, gaur egun daude, material askotako digeriduak, noski, adibidez oso berezi bat da, kuartzozko, kristalezko digeriduat, harmoniko soinu handiak ateratzen ditunak, eta adibidez, erlajaziorako eta meditaziorako erabiltzen diren instrumentua dira, ez? Baina, material, toksikoak ez diran, material guztiak erabili daitezke instrumentu guztietan bezala. Ez da izango jendeak digeridu ikasteko arrazoi nagusia, baina instrumentuak badu terapeutikotik, arnasaren kontrol hortatik, vibrazio hori mantentzetik, oso bestelako kultura, baina badu zen kulturarekin ere alako lotura, ez? Arnasaren kudeak eta horretan, vibrazioaren sentitze horretan, oso instrumento espirituala da. Bai, nik uste horrelako instrumento xinpleak, esateko ez, eta instrumentuak beti datozte gure gorputza sanatzeko erabiltzen diren tresnak direla. Eta batezera beti esan du da, ez? Musika sanazioko instrumentua da, eta edozein musika izan daiteke oso erritmikoa gorputza mugitzeko, edo oso beste musika mota bat erlaxagarriagoa dena, zure barneko espirituarekin, arimarekin kontaktuan jartzen zaizun musika hori, ez da? Eta digeriduak badauka espirituarekin harreman handia. Zuk oso ongi esan duzun bezala, arnasketa hartzeko eta gainera arnasketa botatzen egoteko aukera hori emateagatik, denbora guztian. Gu arnasketarekin korputza inspiratu egiten gea, inspirazioa deitzen da, hartzen dugu arnasa, eta botatzen dugunean, espiratu egiten dugu, ez? Eta espiratu, dator, espiritu hitzarekin lotuta dago, bai? Orduan, gu denbora guztian digeriduarekin ari gera gorputza oxigenatzen. Gaude gorputza oxigenatzen. Eta horrelako instrumentu ancestralak horregatik egon gaitezke 7-8 ordu jotzen, da aborigenak batzuk egoten dia jotzen, zatikan beraientzat ona da, ongi sentitzen dira. Dudari gabe, ikarragarri iruditzen zait. Arnasaren kudeaketan pixka bate murgilduta, eta ikusita, iban digeridua jotzen, behar du oreka bat, zentro bat hor. Bai, eta gu oxigenatzen geran enean, lasaitu egiten gera, eta gure energia mugitu egiten da, hori oso garrantzitsua. Behin anekdota bat, nahi bat kontatuko izuet, behin eintziaten elkarrizketa bat forun programan ETB-en ez dakit duela urte desente, eta nahiko larri iritsi nintzen, estudiora, nira monen nola zan, eta joan nintzen, eta pixkat urduri edo estresatuta zaiken nintzen aiatzen, gero konturatu nintzen oso gutxi gozaldu nula, eta hasi zen kontzertu eta kamarak eta horrek energia asko kentze dute, ez? Eta de repente sentitzen nintzen erdi zoreabiatuta, ez? Erdi txuri jartzen hasi nintzen. Eta ze pasa zen? Hasi netzala jotzen digeridua, eta pasatu zitzaidan. 2 minuto, 3 minuto arnasa hartzen arnasketa zirkularra, eta pasatu zitzaidan. Hori, gaizki sentitze hori, eta esan behar dut, gure kulturan asko azten nahi zaigula arnasa hartzea. Gure kultura oantxe bertan, ez? Nola arnasten dugu? Oantxe bertan ari gera sentitzen. Ez, eta kontzientzia hori ez badugu hartzen. Ze gauzak. Orduan, gure kulturan, gure korputzak daukan arnasteko, hartzeko ahalmena, 15% da. Osea, guk ez dugu arnasten, ez dugu bakarrikan arnasten dugu gure gorputzen ahalmenan 15-20arekin. Ez dugu arnasten
bizitzeko eta goxatzeko. Ez, oraindikan geratzen zaigu horretan bidea egitea. Eta bakarrikan bizitzen gara bizi irauteko. Bai? Baina bizi irauteko azkenean zeintzuk bizi iraun nahi dute. Nik ez behintzat. Nik nahi dut hori landu. Eta bueno, horrelako digeridoekin, horrelako instrumentuekin aukera ematen dute, horrekin aukera hori emateko, baina ni orain hain naiz kontaktu hori hartzen duela azkeneko urteak. Zeren hasi nintzen ian digerido jotzen, musika instrumentu soil bat ikusten zen. Instrumentu soil bat, eta ez nintzen kontziente nire gorputzaren arnasteko erataz, nire posturataz, tentsioak adibidez, zeratik guk gaizki arnasten dugu batez ere gorputza tentsioan dagolako. Eta ez da tentsio bat askotan sentitzen duguna, baizik eta da tentsio bat inkonstientea. Tentsio kronikoekin, eta ez gera konturatzen, kronikoak direlako. Baino hasieratik horrez, eta adibide bat jartzeko, nik hasieran jotzen dezunean instrumento bat, Josebak esango zizun bezala, tentsioan jartzen zea. Berritasun, edozein berritasunarekin, ja tentsio puntu bat dago. Nik digeridua heltzen nun eskuekin eta zapaldu egiten nun, eta gogortu egiten nun, eta zertako. Zen, tentsio inkonstiente bat, gero konstiente izan nintzen arte, ez? Nere gorputza tentsioan dago. Horrek ez dio arnasketari bere zikloa naturala egiten uzten. Orduan, hori pixka bat garatzen ari naiz azkeneko urteetan, eta pixka bat nere gorputzarekin kontzientzia hartu, terapien bitartez, eta emozioekin adibidez kontaktu hori hartu, ez? Eta bukatzeko beste adibide txiki bat, emozioekin lotuta, ez? Arnasketa, ez? Guri zerbait desatsegina edo xokean gaudenian, edo istripu bat, edo zer egiten du, gorputzak zer egiten du inkonstienteki, defentsa bezala. Zer egiten du? Estutu zurrundu, ez? Estutu egiten du? Blokeatu, ez? Blokeatzen da, bai? Baina zer egiten du arnasa egin? Hartu? Ez du arnasten. Ez. Ez du arnasten. Zuk xokean zaude eta etxezu hau, gaina etxezu. Jartzezu hemen boka del estomago jartzezu hola zeak, eta hoi da, gorputzaren defentsa bat, bizirauteko defentsa bat. Baina gauza bada, egotea biziraupen momentu puntual batean, gero, arnas hartu. Eta beste bat etengabe horrela bizitzea. Gauza bada, denbora guztian egotea arnasketa, arnasa egotea hor lotuta denbora guztian. Hori, nik pentsatzen dut hortik handagola lanketa eta bueno... Eta horren inguruan, datorren apirilaren 10ean ere hariko zara, ze arnasketa eta digeridua ikastaroa antolatu duzue, hortxari dira ikusten gure entzuleak, goizeko 10etatik ordubietara, non izango da ikastaro, oraintxe zalantzan nabil? Elgoibarren, baserri batean, Urbizixa proiektuan. Aha, upaigoiti baserrian, ez da? Oso leku atsegina da, dena mendia, dena oso erlaxagarria, gero bazkari bat egingo dugu erdialdean, eta gero bukaeran bukatuko dugu Carmelo Muñozekin, klaun tailertxo bat egingo du, eta ere bai, klauna, claro, eske hori oso terapeutikoa da, mai? Baita, digiridu eta klaun, eske, aukera zino bea. Bai. Aizue bat taierraren prezioa 55 eurokoa da, bi taierrek bazkaria barne 85 euro, apiriaren 10ean, plan ezin bea, eta, bueno, informaziorako, nikodidje@gmail.com emailera idatz dezakezue. Hori da, 606-107-464 telefonora ere. Ez paduzu egarbi idatzi guri eta jarriko zaituztegu Nikorekin, Ibanekin harremanetan. Eta hori izango duzu, arnasketa eta digeridua, ikastarori goizean, bazkaldu eta arratsaldean, klaun jolaserako astapenetako ikastarori Carmelo Muñozen eskutik. Agurtu behar dugu, Iban Nikolai, baina agurtzeko azken kantu bat entzun behar dugu. Eta... Ze ondo.
Bai. Seioan pasazait eta oso gustora egon du naiz. Baita gure nik gaur arnasik oso ondo dut hartzen atzo, amurrio noztu egin nintzelako, eta daukatola pixkate dena itxita, baino asko fijatu naiz, eta akaso animatu beharko dute digeridoekin. Bai, osongi etorriko litzaizuke. Asko gustate zait arnasketaren pentsajera guzti hau, eta bai, badago hor zerbait. Iban Nikolai, mila esker bigarren kafera horbiltzeagatik, eta zoaz gure gune akustikora, orain esan da bezala, hibridoa den digeridori entzungo dugu, plastikozko edo PVC-ko kanpokaldea, eta lasai, Iban, ez duzu zer botago. Eta barrokaldean egurra izango duen, eta kanpokaldean egurra duen hori, eta bere digeridu doinuekin, egingo dugu aurrera segundo bat, mikrofonoak itxita iriki behar dituguta, eta segituan gara, Iban entzuteko moduan. Eskerrik asko, Iban Nikolai, eta nahi duzun arte hartuko dugu bigarren kafe hori eta bigarren saioare egingo du. Nahi duzunean, plazera handi bat. Keep calm and bigarren kafea. Eta horrela goaz, eta gainera giza eskubideen inguruan hitz egin behar dugurrengo minutuetan. Nefius, aspalditik, Ai, ama, zer dezu mai? Titular handi bat, aspalditik, hilabete bat egon gabe hemen jaialdigatik, eta justo titularra horri buruz ari da. Nefius, hau, jaialdia bukatu da. Bukatu da? Betirako? Bai, Bukatu ipuinak bukatu dira. Hau, jaialdia bukatu da. Kontalariak ez dira existituko. Zer? Ipuin gehiago ez dira kontatuko. Kondairak desagertu egingo dira. Gauetan umeak historiok entzun gabe oheratuko dira. Ez da izango. Eta alabazan, edo bazan saradadiak alabazan. Eta katu, ipuina bukatu. Eta egia, ala gezurra, begien artean sudurra!
kontakatiu. Zenba denbora kontakatilu entzun gabe, Goiuri. Hainik etxean jartzen dute. Bazen garaia. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor zintzen. Bizkarretik ematen dura bankada. Bizkarra, beti zaude ondoko. Ipuinak ez dira inoiz geldituko. Ui, ze susto de Goiuri. Kontakataka, kontakatilu. Kontakizuna kontatzen. Kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, ez bakizuna kasmatzen zen. Kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, beti gezurrak esaten. Gatzetu inor zintzen. Beti gezurrak esaten. Gatzetu inor zintzen. Bizkarretik ematen dura bankada. Bizkarra, beti zaude ondoko kalakan. Beti ondoko kalakan. Esan da bezala giza eskubideen inguruan hitz egin behar dugu, gaur abiatu delako giza eskubideen zinemaldia. Gaurtik, apiriaren 8 ostiraletik ostiralera, eta dagoeneko badira gaur ikusgai hainbat pelikula dagoeneko, justu xamar, berandu xamar akaso abisatzeko, baina antzokizarrean Casablanca Beats emitituko da arratsaldeko 5:00, hortxe izango da, eta bertan, Maroko eta Gazen rap protesta giroan emitituko da, Daria hizkuntzan, euskarazko azpitituloekin, eta, uste dut batez ere publiko gazteari ere oso erakargarri egingo zaion lana izango dela, baina gaur arratsaldean izango da, estreineko saioa, inaugurazioa, eta bertan aukera izango da ikusteko honako 2 pelikula hauek, The Man Who Sold His Skin, Europako errefuxiatu krisiaren inguruko hausnarketa, gizakiak edo merkantziak, alaxe dio pelikulak berak, eta hortxe hauekin batera ikusteko izango dena beste lan zoragarria, Lingui Lelien Sacré, ugalketa, osasuna eta abortuaren gaia aurrez aurre ikuslaren parean jartzen dituen filma. Gaurko pelikulak, asteburuak bestelakoak dakartza eta webgunean informazio hori guztia biltzeko aukera izango duzue. Euskal produkzioak ere izango dira bertan, pentsa biharre gurean izan genuen Matrioskas las niñas de la guerra ikusteko aukera izango dugu, gurean bere zuzendari izan genuen, ez pelikula osorik, eta bestelako lanak, eta aste artean bertan, Maitena Salinasekin ere, helduko diogu antolakuntzako kideekin batera, zinemaldi honen hausnarketari nola ari den abiatzen eta nola jarraituko duen aurrera, astearte izango baita gutxi gora bera hortxe erdigunea, giza eskubideen zinemaldi honetan, eta euskal produkzioetako hainbat zuzendari ere gurekin izateko aukera izango dugu. Bizitzan besterik ez du. Noski zinemak hausnarketarako aukera eta beharrak plazaratu behar dizkigu eta egiten du, baina hausnarketak batzutan behar du norberaren implikaziotik, sentitzen duguna, bizi duguna, dakiguna birplanteatzetik, eta esango nuke helburu horrekin proposatu duela Euskadiko garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeak online jolas bat begiratu. Batzuetan aurrean duguna, begiratzen dugulako eta haratago dagoena ez dugulako ikusten. Begiratzen dugu, baina ez dugu ikusten alegia. Agerikoa denari jartzen diogu harreta, baina ezkutuan eta estalita dagoen hori alde batera uzten dugu. Entrenatu zure begiak ezagutzeko zer dagoen gure eguneroko ekintzen atzean eta nola eragiten duten
giza eskubideetan. 10 galdera eta 3 minutu dituzu, ohartzeko nola begiratzen duzun, inguruan duzun hori, are gehiago mundua ikusi nahi duzun aldaketaren parte izateko. Eta jolas horrekin, eta egitasmonekin, bat egin nahi genuen bigarren kafetik eta azalduko dizuegu nolakoa izango den bat egite hori. Baina, bueno, proposamen honen, egitasmo honen inguruko informazio guztia ere izateko, gurekin dugu Makarena Arrieta Manterola. Makarena, iriki mikrori beldurri gabe, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Aupa, arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, martxan jarri duzue begiratu. Nik gainetik aipatu dut, nola begiratzen dugun edo zer ikusten dugun aldatzeko helburua duen jolasa dela. Eta esango nuke gainera, jolas honek baduela noski pedagogikotik, baduela noski kontzientzia eraldaketa helburutik, baina hori guztia proposatzen dela oso modu errexean eta jolas giroan. Gaur egun gure aisialdia ere betetzeko agertu diren hainbat eta hainbat jolasen artean, izan dezan batek, gure aisialdea betetzeaz haratagoko gaitasuna ere bai, ezta? Oida, askotan gobernuz kanpoko erakundeen erronka handi bat izaten da ze hizkuntza erabiltzen dugu, no? Jendeari gauza hori komunikatzeko askotan igual hizkuntza komplikatuago edo teknikismo asko erabiltzen ditugu. Eta horregatik garrantzitsua iruditzen jolasan bitartez eta humoraren bitartez ere bai, ikusten jolasaren erantzuten zoazen heinean ironia eta humorea erabiltzen dela ere bai, orduan bai, azpimarratu nahi genuen hori, no? Nola higatu jendeari, nola hitz egin giza eskubideen urraketa inguruan, beste hizkuntza, beste narratiba baten bitartez. Eta narratiba horretan gu murgildu ere egingo gara, eta laizter jolastu ere egingo dugu. Streaming bitartez jarraitzen gaitu zuenok ikusi izango duzue nolakoa den jolasa, baina horrekin batera ipatu behar dugu Makarena, datorren astean bigarren kafearen sare sozialetan galdera horietako batzuk botako ditugula, gure entzulek ere parte hartzezaten, eta parte hartzaileen artean ez, asmatzen dutenen artean, asmatzaileen artean, ostiralean bertan, datorren ostiralean, gaur 8, giza eskubideen zinemaldia gaur hasi eta amaituko den bezalaxe guk sandwich horixe bera egin dugu, batetik 8 hor erdian galderak botako dizkizuegula, zuei entzuloi gure sare sozialetan, eta erantzun horien asmatzaileen artean, zozkatuko ditugula, 2 sari potolo, hain zuzen ere, begiratu egitasmo honek, plazaratu dizkigunek. Zer topatuko dugu, eta esan da bezala, segituan jolastuko dugu, baina zer topatuko dugu jendearen erantzunetan, Makarena, alegia, erratuta bizi gara, uste duguna baino gutxiago dakigu giza eskubide ikuspegi batetik gure munduan gertatzen ari denaz, uste baino gehiago, nola gaude, zein da radiografia? Joa, komentatzea, oain arte 250 pertsonagia parte hartu dutela jolasean, eta ja egin dugu batazbesteko bat, eta 10 galderatik batazbestekoa da 5,45. Wow, hori da nahiko justuko bat. Nahiko, bai, ez da ongi horrentikan, hor gabiltza pixka mugan. Bai, orduan, helburua zuk esan bezala jolasen den bitartean da, egunero eramatitugun ekintzen atzean zer gertatzen den konturatzea, no? Osea, ez natzega momentutik, kafe hartzen dugu momentu hortatik, no? Kafe hori nun diator, nun produzitzen da, zenbat ordaintzen dugu, zenbat ailegatzen zaio produktorari, nekazareari kafe hori, no? Pagatu dezu kafe hartatikan. Orduan, ekintza txikiaiek askotan, hori, ez ditugunak ikusten, haratago zer dagoen, orduan pixkat hortan indagatzea da, konturatzea, hori, gure ekintzetan da egunerokotasunean egiten ditugun gauza asko beste lurralde batzutan eragin zuzena dekaela, hori biliko gara pixkat investigatzen. Goiuri, prestaukagu gure jolasa? Arazotxoak dauzkat. Zer arazotxo dauzkat? Arazotxo teknikoak ez zituzten erakusten. Baina nik uste dut segituen utziko didala. Beste laneronek egingo dute, guk stream jarrarekin dauzkagun borroka hauekin, zuk ere ikusten baduzu, listo hemen elkar banatuko dugu. Zuk egingo duzu? Bai, baina zita, nik uste egin dezakegula. Venga, hortxe, ikusten ari zarete guztiak, bertara sartu, begiratu lotura horretan sartuta, eta hori gerora esplikatuko izuen nondik iritsi jokora, hemen ikusten duzu, hasi. Baina, lehenengo bota digute, eta zuk baldakizu zure begirada noraino iristen den? Ui, ama. Bueno, online jolasa, 3 minutu. Prez gara? Musika behar dugu ontarako goiuri? Ez, tentsio gehiagi. Tentsio gehiagi. Bai, tentsio gehiagi, alegia, pixka sentitzezea hemen. Hor sentitzen zara. Hortxe. Hasiko gara ba, hizkuntza aukeratu euskara, noski? Hau erresa da. Zein da zure izena? Bigarren kafea. Osondo. Ados.
Ados, bigarren kafea, prest altzaudete, bai. Gutxi gora bera. Venga, kafea ordaintzen duzunean, ordaindutakoaren ze euneko jasotzen du kafea produzitu duen nekazariak. Boa, oso gutxi. Oso gutxi. Bai. Erdia baino gutxiago. Hori da, aukerak dira erdia baino gutxiago, ez erdia gutxi gora behera, 20-30 bitartean, 6 inguru, 1 baino gutxiago. Nik esango nuke 1 baino gutxiago dela. Baita nik ere. Mai? Baita. Bai, ados gaude? Bai. Ondari gara Makarena. Ui, Vale, bale. esan, baina ondari gara... Kasu erantzuna. Barkatu, Ez dugu asmatu. Ez dugu asmatu, bale. Baina kontua da, ondari gara jolasten, gero asmatu edo ez, beste kontua da. Bai, Baina, oso ondo, vale, bai, oso bai. ondo da. Oso ondo. Venga, ez duzu asmatu, ez da zer gertatzen, hasi besterik ezkara egin, Oxfam Intermon erakundearen arabera, nekazariek Ugandan adibidez kafe normal baten azkeneko prezioaren 6% besterik ez dute jasotzen. Marka jartzen duten multinazionalek prezio horren 40% jasotzen dute. Bueno, ez dugu asmatu, baina bagenekielako oso gutxi jasotzen zuetela nekazariek. Agian gutxiegi gure erantzuna izan da, pixkat exageratua. Bai, Makarena, behin akatsa izan da, hobe 1 akatsa izatea, erdia gutxi gora bera jasotzen dutela pentsatzea baino akaso, ez da? Bai, guzti zala da. Ondo zuazte, bai. Vale, ondo goaz edo hortxiari gara saiak eran. Venga, beste galdera badaukagu hemen. Honek dio, orain Euskadin kontsumitzen dugun energia elektrikoan zentratuko gara. Zein da esaldi zuzena? A. Kontsumitzen dugun energia baino gutxiago produzitzen dugu, beraz, importatu behar dugu. Gutxi gara bera kontsumitzen dugun energia produzitzen dugu, batzuetan be gehiago, bezetan gutxiago, edo C. Kontsumitzen dugun energia baino gehiago produzitzen dugu, horregatik esportatu dezakegu eta sektorean liderrak gara. Nik A esango nuke. Gutxiago, osea, ez dugu beharradina Hori da. energia, bai. Ez gara Ados nago. energetikoki buru jabeak. Hori da, ados nago. Bai, barkatu mai, eman diot. Nik berdin esango nuke. Vale. Gora bera, bai. Zorionak, Zorionak! energia ona duzu bai horixe. Bueno, Euskadiko produkzio elektrikoak eskariaren 45%, ase zuen 2020an, hortaz gainerako 45% atzerritik importatu behar izan ziren. Eta beste bat egingo dugu Makarena, denak ez ditugu egingo spoilerraz egiteko. Hori. Izango nizun. Hori, primeran. hirugarren bat ondo? Bai, perfecto. Venga, beste bat egingo dugu. Honako baieztapen hau egia ala gezurra da, munduko gobernuetako presidenten herena emakumeak dira. Gezurra, ez? Zerena ez dira iristen, ez? Oso gezurra esango nukenik. Gezurra, bai. Ez? Hori da bigarren kafea, pressing catch borroka bat bezain faltsua. Nazio Batuen arabera, 2021 urtean munduko 193 herrialdeetatik 13 herrialdetan baino ez zeuden emakumeek zuzendutako gobernuak. Beraz, 7% besterik ez ziren iristen. Bueno, jolasaren dinamika behintzate ikusi dugu, esan da bezala ez ditugu galdera guztiak egingo, ze batzuk gainera sare sozialetan botako dizkizuegu datorren astean zehar, baina hau da gutxi gara bera dinamika eta dinamika horrek ere erakusten du Makarena pedagogia ere oso modu gozoan egin nahi duzuela, badagoela humoretik, guk geuk erantzuna ikusita barre egin dugu, eta badagoela eraberean, hausnartzeko espazio bat, jakiteko ez, pentsa, hau edo beste, eta hortik lortu nahi duzuen, helburua pentsatzen dut, ez da? Bai, azkenen gure idea ez da jolasa bukatu eta depresio baten bukatzea, ez gaizki dauzun mundua, pixkatu humoretire baina nahi dugu hartu, zegia da galdera batzu bai dela beste baino zailagoak, orduan betire humoretikan da guretzare garrantzitsua da erantzunak eukitziaz gain alternatibak ematea. Zegu bukaran bai alternatibak ematea ditugu, hau da egoera, honen aurrean zer aldeun egin, pixka bat animatzeko jendea. Bueno, gure entzulen artean datorren ostiralean galdera ondo erantzun duzuenon artean, bi bono zozkatuko ditugu, Donostiako saretuz kontsumo eraldatzailearen sareko dendetan gastatzeko. Beraz, asteartetik ostegunera, egunero, hortxe izango dituzue gure estoritxotan. Baina, bestela ere, zein da biderik laburrena, Makarena, lehiaketara heltzeko? Baduzue QR bat, webgunean, ez dakit hori den bidea? Bai, webgunea sartzeko sartu behar dezu, ONG de Euskadi, sartzen dezu Googleen. Eta zuenan sartzen da, edo bestela errexo igual jartzen bezu Googleen begiratu 2022, zuzenean agertu zaizu, dana jarraian, eta hortxe horna horrez, edo mobileziteko ere, bai gure sare sozialetan bertan errex sartu altzea. Karteletan
Ondoren Makarena, emaitza guztiekin eta jendearen parte hartzearekin alako, ez dakit, hausnarketa globalago bat egiteko intentzioa baduzue, ondorioak atera eta hortik, bueno, ez dakit tesi bat, baina behintzat bai ez, olako ezagutzaren, hausnarketatxo bat egiteko plana baduzue? Guretzat gobernuz kanpoko erakundentzat azkenen gai hauek egunero lantzen ditugula asko balioigu erantzun hauek jasotzea eta laburpen hori, izaten dezun laburpen hori gero ikusteko nola landu eta nondikan. Eta ikusteko ere bai metodologia honek funtzionatzen duen edo ez. Oraingoz oso ondo dijo, espero deu ala jarraitzia. Beraz, entzuleari animatu behar diogu, entzule animatu behar dugu parte hartzera, ze noski, ondo pasatzeaz gain, 3 minututan norbere ezagutzak pixkate zalantzan jartzeaz gain, aukera duzue, saretu zen 5 bonoietako bat lortzeko, gurekin parte hartzen baduzu ere, bigarren kafean izango ditugu zuentzako bonoak, baina batez ere, gobernuz kanpoko erakundeen, Euskadiko garapenerako, gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeari ere, ondorioak ateratzeko laguntza ikaragarria eskeniko diozue, eta uste dut hori dela azken finean, 3 minututxo hauek inbertitzaren ia helburu nagusia Makarena, zuek ere izatea, ez, gizartearen analisi hori egiteko aukera, eta horrexegatik hemendik deialdia luzatuko diegu. Hori da, gure partetik animatzea parte hartzea eta esandakoa. Parte hartu eta lasai hartu. Ateatzen bazaizue begirada, Disney begirada daukazula, 3 aukera daude, 3 begirada mota. Da, Disney begirada, beste mundu baten bizizea, beste realitatean, ez asko ikusten. Gero da, Lisa Simpson begirada, Lisa Simpson ez hau zeuna bakigu bastante kontzientzia dekana. Eta gero ja dago Matrix. Matrix da, dana ikuste, eusko konziente, daude 3 ikusteko moduek, orduan lasai zertan bukatzen duzu zer, nun kokatzen zean, gero esan dako bezala alternatiba beti daude, orduan. Lehenengo puntua da ezautzea, ikustea eta gerokoak. Aizue, aukeratu beharko duzue pilula gorria edo pilula urdina nahi duzuen, baina Matrix munduan murgiltzea izango litzateke alako arrakastatxoa. Hala ere, utxe egiteko ere prest izan behar dugu, hain zuzen ere begiratu egitasmo horren atzean dauden, gobernuz kanpoko erakunden, koordinakundeari laguntzeko hause kontatu dizuegu jarri Googleen begiratu jolasa, begiratu giza eskubideak, edozein referentziarekin oso azkar lortuko duzue, lehiaketaren loturara heltzea, eta datorren ostiralean, gehiago jakingo dugu honen guztiaren inguruan, orduan galdera guztiak erantzuteko gai izango gara, jakingo dugu gure saretan ze ondori izan ditugun, eta nolabait ere jakingo dugu Makarena, bigarren kafearen entzule eta jarraitzaileak bizi diren Disneyen, bizi diren Springfielden, Lisa Simpsonen irian, edo bizi ziren mundu paralelo batean. Nahiko genuke 3. jakin baino. Makarena Arrieta Manterola, mila esker, guretzat arte hartzeagatik, 1000 esker horrelako egitasmo bateren martxan jartzeagatik, eta esan da bezala itzordua datorren ostiralerako ere egingo dugu, zurekin edo, erakundeko, koordinakundeko beste edozein kiderekin, eta antxe izango ditugu ondorio gehiago, gure entzulen informazioa, eta orduan aterako ditugu kontuak. Ui. Primeran. Ni esker zuei. Aizu, hori da, 1000 esker, gozatu zinemaldiaz ere, giza eskubideen festa handia hau ere, festa edo, zinemaldi hau gauza ikaragarria delako, eta atorren ostiralean izango dugu, elkarren berri, eta orduan jakingo dugu, bigarren kafeak ze begirada global duen giza eskubideen arlo honetan. Eskerrik asko, Makarena. Ben arte, agur. Izan ondo, aio. Keep calm and bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Hegoaldeko estatuetako rockaren aintzindariak izan ziren Georgian sortutako The Allman Brothers bandekoak. Erran bezala, taldea 79an sortu zen, eta 2 urte gerosiago George Kimballek Rolling Stone aldizkarian deskribatu zituen, azken urteetan estatu batuetan sortutako rock and roll talderik onena bezala. Bino estiloari erreparatzen badiogu, rock, blues estiloa antzematen aldugu, zenbait abestitan baita country printzak ere bai. Urtea unitz eman dituzte aktibo, eta horrek alabearrez ekartzen du musikarien joan etorria.
Sortzaileen artean Olmen anaiak zeuden, Dwayne Olmen gitarran eta Greg Olmen ahotsa eta teklatuan. Dwayne Olmen gazte hiltzen ordea eta taldean zulo garrantzitsua utzizun. Bino anaiak Greg Olmanek oraindik ere taldeko liderra izaten jarraitzen du, eta urte batzutako geldialdiak izan badituzte ere, gaur egun oraindik aktibo daude Olmen Brothers bandekoak. 20 disko bino gehiagoko diskografia eta 50 urte bino gehiagoko ibilbide oparoaren ondotik. Honek izena du Soul Shine, 1984an Where It All Begins diskoan agertu zena. Hauetxek dire, The Olmen Brothers Band. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby, Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free. Eta noski gramofonaren aurreko saio guztiak ere badituze plataforma digitaletan, bi iritsiko da berria eta entzuten ari garen kantu hau, Eino Mountain High hau ez dakit jarriko digun, ez ditu pinatxok, baina ziur Marvin Gayen inguruan ere hariko dela 1984an gaurko egunez, bere aitak tirokatuta, eztabaida baten ostean Los Angelesen hiltzen, edo erail zuen aitak Marvin Gaye. Bueno, soularen jainko horietakoa, Motown mugimendu guztiaren kide garrantzitsu horietako bat, eta musika beltzaren zalantzarik gabe jainko horietakoa, baina noski, gramofonoan beste xehetasun eta beste erpin batzutan, eta Marvin Gayeren beste bizitzaren alor batzuk ezagutzeko aukera ere izango duzue. If you ever need a helping hand, I'll be there on the double, as fast as I can. Don't you know that there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. Don't you know that there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough. Bagoaz aurrera eta azken txampan murgiltzen ari gara, korrikaren inguruan ere aritu behar dugu, atzokoari bizaza bota nahi digulako, atzo bizitutakoa kontatu nahi dizuegulako, baina bereziki Kontxita eta Marimirikin ere aritu behar dugulako horren inguruan. Beraz, zaudete hor, eta jarraitu gurekin, uinetan segituan gara, hementxe. Gelditu makinak. Inguruan beste subjektu batzuk dituzunean, konpetitzea edo kolaboratzea besterik ez omen duzu. Naturaren legea, diote. Agian, hori da individualismo neoliberalerako lehen harria. Tira, izaki bakartiak ez garelako kolaboratzeaz eta komunitateaz hariko gara, eta lagin gisa, Ekilur tokiko monetaz hariko gara Alex Lopezekin.
Komunitatean segiz, Alazne Arruti Goienerreko kidea gonbidatu dugu. Iaz, komunitate energetikoen gaineko azalpenak eman zizkigun, eta aurten martxan dauden esperientziez eta abian jartzeko prozesuez ariko gara. Era askotako komunitateak eta funtzionamentuak daude, eta ale batzuek azeleratu asmoz dator gelditu makinak saioaren 24. atala. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Ba, esan da bezala, atzo Amurrion hotz eta euri giroan eguna pasata gaur gure ahotsetan nabari da zerbait, baina gustora ibili ginen, saio berezi hori egiten Amurrion korrikaren 22. edizionen irtera lerroaren pare-paretik. Emozio mordoa, jendearen goxotasun hori, eta Euskaldunon festa handia bere abiatu zen. Aspaliko partez hori ere esan behar dugu, eta, bueno, hitzekin kantu hau entzun eta entzun gabiltza, eta entzun ibiliko gara. Atzozuekin elkarbanatu nahi genituen testigantza batzuk ere hortxe geratu zitzaizkigun, esaterako Amaia Zurutuza lankideak harrapatutako hau, Amurrion euskararen egoera eta euskal hiztunen egoera zein den aipatzen duena. Gero eta gehiago, hori polita da, gero eta gehiago, gainera ez dakite dendetan eta horrela guztiok daukate duela urte asko letreritoa, euskera, horrela argazki batekin eta sartzen zara eta euskaraz egiten duzu edonon, baina egia da oraindik lan asko dagoela horretik, egin behar, baina nik uste dut asko betu duela euskararen maila hemen Amurrion, nik txikia nintzen egan hemen ia eser hitz egiten eta duela urte batzuk ez dakit 10 urte edolako zerbait ona izugarri nabaritu da. Ni Amurretik etorri nintzenean bizitzera, Amurrion ez dut nuen inori euskaraz hitz egiten, baina gaur egunean jende pilo hitz egiten dut euskaraz, eta hori da pozgarria da, azken finean. Oso ondo euskara Amurrion nagusiki asko erabiltzen da kalean, ez beti baina uste beste leku baina gehiago. Denbora pasala nabaritzen da jende askok hitz egiten du euskaraz. Espainiatik hurbil egon arren, hemen euskara nagusia da eta gazteen artean kaletatik eta horrela entzuten da asko euskara. Euskara hitz egiten da eta entzuten da Amurrioko kaleetan eta Euskal Herri osoan ere, eta batez ere aste honetan euskararen indar hori eta euskara batiti bestera eramateko lekukoaren indar hori ere hortxe ibiliko da errepidean. Atzo
ikaragarri izan zen, zalantzarik gabe, Amurrion bizi izan genuena, unkituta, gogoz, eta noski, aste hauetan guztietan zehar, aste eta erdi honetan zehar, naiz hortxe izango da, gertu, atzora ipatu genizuen akordi hori, apiriaren 10erako, amaiera festarako, prestatutako naiz gune berezi hori, kontzertu ikaragarriak, oraindik aurrera ez ditzakeguna, baina laizzer ezagutuko dituzuenak, eta denetarik izango dugula. Eta bai, atzoko onkigarri izan zen guretzat, eta ederra izan zen euskaltzale askorentzat, baina badakit oso izan zela onkigarria, Amurrioko irtera hori Kontxita Beiti eta Marini Ugalderentzat. Arratsaldeon bikote, zer modu zarete? Kaixo. Oso ondo, orain dikanere malkoakin. Eta malko kalde guztietatik nik uste dute, korrika lekukoakin atera behar zutenak ere jamalkoak zituzten atera baino lehenago, Bai, egia esan. Hoi normala izatea. Bai. Eurak ere unkituta ziren, eta uste dute nabaritzen zela, eta gainontzekoek ere, gainontzekoak unkitu gintuztela, ez da, euren hitzek, euren aurpegiek, eurek transmititzen zuten emozio horrek, ez da? Bai. Emozioa transmititu da, inoiz ez bezala, eta beti transmititzen da emozio ikaragarria. Baina nik uste beti zerbait galduta bezala gendula, que azkenean momentu batei iritsi izan pandemiakin, pensatzen gendula gure gauza maitegarrienak galdu egingo genitula. Bai. Eta zerbait maitagarria balin bada, eta zerbaitek batu egiten bagaitu euskaldunak, eta euskaltzalek esango dut, ez euskaldunak bakarrik, erdaldunak, baina euskaltzale diranak, eta inbidi ederrakin daudenak ezakide guri entzunda, eta horiek ere emozionatu egiten dira, eta bere zeme adarra txikiak ikusten dituztenean korrika hortan, eta beraieke bai korrika ez dakite euskeraz, baina hala ere sentitzen dute, eta nik uste dut leku guztitara iristen dela emozio hori, ikaragarria da. Hori bai dala, hori herritar guzti bizartzen zaie hoi barruaino, eta herri bakoitza egoten da zaila, noiz iristen dan, eta hori, puntxu hori, larritasun hori, eta emozio hori, eta hori izaten da polita. Ja herria arrimatzen hasten danean. Eta zesanik ez hasieratik bukaeraino, noski. Zergatik hori etengabe jarraitzen du eta nik uste dela, Euskal Herriko ekintzik gehiena elkartzen gaituna, Euskaldun eta Euskaltzale guztio. Zalantzari gabe, Marini. Hala da. Haundiena da. Haundiena. Haundiena. Konturatu geha, faltan bota ditugun inbeste festa eta inbeste goza eta asko batzen gaituztena, kilometroak, ibilaldiak, herri urratxek, eta hoi edanak zen nolako eragina daukenguan, baina korrika kaina ez. Korrika dauke, ez dakit. Gehiago. Antenak elkartzen ditu. Getenak elkartzen ditu, beste ematen du, ez dakit zatika bezala egiten dala, naiz ezera baita ere, oso ederrata izaten da baina. Oso ederrak. Korrika du beste xarlanta bat, ez dakit beste... Eta batez ere, ikote, uste dut atzo ere ezpimarratu genuen, ez? Guk geuk, zuke Marini Iruran, Kontxita zuke Donostian edo Hernanin, guk Tolosan edo beste ematokitan, euskera oso, ez dakit, egoera osasuntxuan ez dakit esan daiteke, baina behintzat, arnazgunetatik gertuago, euskaraz bizitzeko eskubide eta gogoti gertuago, baina korrikak igarotzen dituela, ez? Hainbat eta hainbat lurralde Euskal Herrikoak, nun zoritxarrez, mila arrazoin medio euskera joan den, pixkanaka, desitxuratzen, galtzen, eta hori bizirik mantentzeko borrokan diardutenek ere akaso sentitzen dutela, ez? Korrikarekin babesgune bat, gozotasun hori, eta Euskal Herri oso hori elkarrekin dagoenaren eta euren kaletan dagoenaren satisfazio asebetetze hori, ez? Eta uste dut hori atzo Amurrion sentitzen zela, ez?
Nik ere ala pensatzen dut, nik uste dut leku berezia da Murrio, Euskal Herrian dago, eta baino Euskaldunak ere nik uste desente darela, uste duguna baino gehiago, segurazko azkenengo urte hauetan gehitu eginda, asko Euskaldunen kopurua, baino lurruti xamar gelditzen zaigu, ez da, eta orduan esaten dezu, horiek ere zen nolako potza duten. Hori zamatu nun garezen adibidez, ikara herria, izan zan, ni normalean jubilatu ondoren, jubilatu horretik ez lanea fundar nulako, baina naziera guztietan izan naiz. Eta ure ez genuen gutxiago espero, Conchita. Baina desberdina, oso desberdina. Baina garezen eta atzokoan nik hor berdintasun handia somatzen, bueno, atzo ez negon bertan, eta orduan ezin arnastu ez. Ez zinen bertan, baina saiatu ginen bertan bazina bezala edo sentiarazten lortu genuen, Bai. Saiatu zinaten eta lortu zenuten, Lortu zenuten. Eta, bueno, nik uste dut izugarria. Eta ni gogoratzen naiz, adibidez, lehen urtean, pasatu zianen Donostitik, uste gau ez, eta guk ez gendun, jakin genuen zerbait berezia egiten ari zirela, edo eta gau hartan, baino, bueno, ez gendun bizi izan. Eta gero, bigarren urtean ia, mekatxiz, hasi beharko dugu pensatzen zer dan hori, zerbait importantea, bezala, hasi inean ikusten, pista bat. Baina nik uste behar izan genitula hiru bat saiakera ikusteko norainoko indarra zeuken ekitaldi horrek, ez? Eta nik uste dut hor ia izugarrezko indarrakin ia bosgarrenetik aurrera egitzala. Nere iritsiz, Bai. Zuk esaten duzun bezala, aurrenean ezkendekigun zertaz, joan nola izango zan, gauz berria, ez ezaguna eta esatezen duen, baina hoi korrika eta ez dira gelditzen behin, eta baina hoi zer da, bai gau, bai goizean, bai gauean, baina ezin zen duen ulertu nola izan ziteken. Eta gero, izango zuen garrantzi hau, izango zuen, ez da pentsatu ere, zuk esan duzuna, laugarren edo zean aziko zan hemen fundamentuz eta horrela, Nik aurreneko urteak Barcelona zeatu ginen eta handikan, entzuten genuen, bai, zorrika, zer da horita, eta gero ja, honea etorri ginean, honea etorri aurretikane, etorri ginean propio korrika egitea honea, eta gero ja honea etorri ginean ezitan, zesanitan, Ja. Nik uste dut genial lehenengo urteetan ez egon petorik. Petoa norberak egin behar norbeak oain ere gutxiko izaten dira, baina, bueno, zenbakianak, zenbakianak, baina petoa baina bestean zatera izaten da, bai. Leno bakoitzak egiten zuen. Eta ze jartzen zenuten petoan? Eta umeak egiten duen bezala, Bai, berdin, baina lekukoa eraman behar balin bagenun, orduan ematen ziguten, Gaina, kilometroan eta korrituak genuen. Lekukoa ematen diela ofiziala, besteak ez dute zenbaki ofiziala. Ez, ofizialan esaten dut. Hori. Bai, ofizialan esaten dut. Eta nik ofizialean dauket, lehenengoa dauket, 7. Ia 7. Ia lekuko ofiziala eramanon, eta orduan ia horretan ari nintzaganean, beraunen, eta, bueno, nire gogoratzen naiz zenolako borroka izan behar izanun, nire lankidekin, bueno, ez zuten ulertzen, esaten zuten, hori ez da euskerari laguntzea, hori da AEK-ari laguntzea, eta AEK denodakigu alderrikoa biran,
Hori esaten zuten, Hori bai, hori betikoa. Hori esaten zuten. Orain deno batea. Orain deno batea. Banik, 1981ko korrikan, aurretik bat emana nun, baina, bueno, genetzeko goratu nite, baina, 81ko hortikan, bilarko, zortziko artezakik, emango deten, bueno, ematea badaukat, eta nik uste emango detela. Utsi gabe, etengabe eman dut, lekukoa hemen iruran, tartetxo batean. Zazpigarren ediziotik, 22. ediziora. Hori da. Poza, izu. Bai. Horregatik esate izu badakitela zer dan emozio hori. Herri guztia eta lagun guztiak eta ekarte guztiak egotekea zaila. Ber iruran sartzen dan, noiz sartzen dan. Eta aurten gaina, errekorridua aldatu egin digute. Eta bilagunatik anoetaraino barrendik etorriko da, errekan beste aldetik. Baina gero irura sartzen danean hori izango da, bueno, ez dizu gaiezan. Aizu eta entzun aldezue Madriden debekatu egin dutela? Gero elkarte guztin artean, egiten ditugu metro batzuk, lekukoa, pasaz, bata besteai. Aizu, Goiuri, Madrikoa esaten aizea? Hori da. Ai, Madrikoa, bueno. Madrikoa ja da. Horrek ez du izenik. Zergatik, hortxe ikusten da, ze amorroa daukaten, euskararen alde, gure alde, eta euskararen alde, eta inbidia. Inbidia digutela. Inbidia digute. Inbidia ikaragarria, eta gorrakoa, bueno, nik ez dakit. Atzu irakurri nunean, esan nun, bueno, ja hoxe bakarren galditu zaigun. Madridetik entzutea. Penagarria da, penagarria. Bueno. Ni gero eta gehiago eskatzen dut independentzia, Baina, ia independentista totala, goiti bera, eta beti gora, eta ezker eskubieta. Esaten dute 50 marriri, hemen Euskal Herritik kanpoa parte hartuko dutela mundu guztian. Eta Madriden, onbiste Euskaldun, eta onbiste, eta gero gainea, bertan ere haizu, kontuatzeko, pixka bat, aber ematen duten eskua, aflojatzea edo zehatzea, baina keba. Ez dute nahi. Ala ere esan dute... Ikusten dutenean, Sydney eta Londresen eta Barcelonan eta beste tokitan ematen dela ikusiko zuzein birila eta zerte aukiko duten. Ez daukate almeni olako aktibitate bat edo olako emoldatzeko, ez daukate. Eta ordun ezin dute eman gure ekintza horiek pozgarriak eta ze aberasgarria diran ikusten dutelako. Hala ere, antolatzaileek esan dute debekuaren gainetik ere ospatuko dutela. Eta deialdiak hor jarraitzen duela, eta larun batean gerturatu nahi duenak gerturatzeko, ze udalak, Txanberiko auzoak esan du ezetz, baina, korrikalariek diote baietz. Beraz, larun batean gerturatu gara. Han balin bazaudet. Horregatik esate izut, nola izian jarten Madrideko nola jarriko dute noain. Horrela funtzionatu dugu beti, ez? Hombre, biak esateuena eta kitxo, gero demokrata behar dira. Baina esan nahi dut, azkenengo urte hauetan behintzat, beraiek zerbait esaten balin bazuten, ez genien kasete egiten. Bestela ezken duen ere egingo, eta ezkenean irintxikian zehontan. Bai, beti hemen egiten ezin daiteke. Ja, nahiko hemen emategu. Ja, bale. Ni gogoratzen naiz, batez ere oso pasarte politak pasagenitun, herriberan tokatzen zan beti gauean. Eta, beti, urte batzutan behitza bai. Kenetatik tokatzen da, baina batzutan izaten da gehiago, bai. Eta tutera ondoraino joan ginen,
eta, bueno, gaina, sartu genuen txalaparta kotxean, ez furgoneta batean, baizik eta kotxean, umeak txalapartan azpian sartuta, ez egolako lekurik. Izkutatuta. Eta horrela tutera daño, pensora zute. Eta orduan atera, bueno, eta ez dugu bakarrik, boskotxe bakindoatzen, lagun batzuk, eta gero eramaten gendun, saieskiak eta anerretzeko, eta pensatzen gendun oso berandu pasako zala, eta gu aneongo ginala, etxoiten, txalaparta jotzen, beste batzuk horrika txikiak egiten alde batetik bestera, eta horrela pasaren duen denbora guztia. Baina gainera, entzuten zan, kamionetan soinua, urruti, inorre zebilen gara hortan, errepidean. Baingo trafikoa, Eta dana entzuten zan, eta orduan azten ginen txalaparta jotzen, pensatuz leiter zeto zela. Eta gero berriz ere, bueno, urrutirago, bueno, iaz gendun entzuten, txalaparta utzi egiten gendun, eta korrika txikiak egiten. Eta gero, pasatzen zanean, zer zan ura. Baina, dena gure artean, ez egon inor lekukoa hartzeko eta aldatzeko, gure artean aldatzen genuen lekukoa, eta orduan, urrengo lekukoa aldatzeko edo bat egian ekatuta zegonean, besteak furgonetan eraman ginduzten, beste leku batea, eta besteak kotxea hartu eta jarraitu egiten zuten. Baina lekukoa eramaten zunak aldatzeko gero berriz ere, handik kilometro batera, edo 2 o 3 kilometrotara, porque kilometro batero zen genuen, eta 10 kilometro ematen zizkiguten, anibiltzeko. Gara jortan, goizeko lauetan, adibidez herriberan. Claro, goizeko lauetan, jende gutxi izatezan, eta oain, goizeko lauetan ekorritzen dute, makina bat. Inorre, orain, baina orain bai, ez ordunez, nik esaten dizu eta orain dela 20 urteko kontuak dira, Bai, Hogei urte gauean ere, hemen bai, bueno, segun zetu. Hemen bai. Zatik hemen dikan gauez ere pasa izan du da. Hemen bai. Ni beraunen antolatu gendunean lehenengo aldian, korrika, goizeko 3:00 pasazan, eta orduan, eskolako gurasok eta dena sardinak erretzen eta aitu ziren, eta hemen azkenekoa, baita ere 3:30 pasazan, emeretzikoa, izan, bai, eta gendun afaria eta bitartean elkartean, eta gero atera ginen, korritzea, eta bueno, ja. Baina dena kalean egiten gendo, ezkenekin oso ondo noiz etorriko ziren. Gainera, Pasei San Pedrora juten zan, eta gero handi pasatu behar zuten itxasontziz, Donibanera. Donibanetek lezotik horeretara, eta horeretatik gora beraunera igo. Eta oso polita izan zan, gurasoi, ezaki zenba bilera egin izkien, esplikatzeko ondo zer esan naizun, korrikak, eta zein zan helburua, eta ideik ere zuten, gehienak kanpotarrak ziren, gehienak euneko 89. Eta zona hortan kanpotarrasko. Claro, noski, eta orduan, sekulako entusiasmoa sartu zitzaien, gero behen etxeetara deitu zieten, behen amai hori kontatzeko zer egin behar zuten, eta ama haiek bakoitza bere herrian, korrika, beren semea da korrika bukatu arte, deiaren zai egoten omen zidan. Eta orduan deitu egiten ziren, bere adabak edo semeak edo. Bueno, ama, bukatu dugu, ia oiragoaz, eta gero urrengo egunerako normalean jai egiten zuten, eskatzen zuten gurasoak badasaitzeko eta egoteko goizeko 6etan juten badin bazian lanera, goizeko 4etan oindik kalean zebiltzan, eta ezin zuten lanik egin urrengo egunean fundamentuz,
eta batzuk oso lan gogorrak eta zituzten. Baiak, urtearen hasieran, kontutan eukitzen omen zuten ze eguna izango zen urrengo eguna. Egutegia oporretako jaiak hartzeko. Eta gero oso polita ere izan zen, Langaitz ikastolakin eta Orereta ikastolakin batera, elkartu ginala, orduan ikastolak eta eskola publikoak, elkartzeko ekitaldi batean aproposena izan zen, ez? Eta oso ederra, oso momentu ederrak. Oie bira, 85 kontuak, 85, 87, hasieran. Bueno, Conchita, zuk esan zenun asko batzen duela korrikak, eta hor beste adibide bat, eskolak elkarrekin lanean. Eskolak elkarrekin, eta eskolak eta ikastolak elkarrekin, eta momentura esan oso ondo ikusia elkartzea ikastolak eta eskolak. Eskola publikoak oraindik eroia aldatu ziren gauzak, zorionez gauza asko aldatu diran bezala, eta begiratu behar diegu gainera ze aldaketak izan ditugun onerako. Nik uste dut, niri behintzat hori erakusten di korrikak, ez? Pensatu behar degula, zenbat batu gaitun korrikak, eta zenbat batu gaitun ikastolak, eta zenbat batu gaitun euskerak. Eta euskera da gure lurra. Euskara, dena izan da, dena. Eta euskera da gure lurra, hori. Hori da. Ezeak, kutsabiran irakurtzen zana, euskera da gure lurra. Hori zera. Korrika ere hori da. Korrika da gure lurra eta korrika da gure euskera. Eta hemen ez dago besteik. Eta besteak esan dezaten nahi duten guztia. Orkopon Marianton. Ez dugu kasu gehiago ingo, nahiko kasu indiegu. Hombre, nahiko egin dute eta korrikan aurka bai oso gutxi daukate egiteko. Eta honek emango digu indarra aurrera jarraitzeko, eta bi urtez behin izaten da baino, indar gehiago hartzeko. Horixe. Argi dago, hori ala da, eta oso garbi daukegu. Bai, eta gero, zenba jende muitzen du, bai hor lanean bere aurretik prestaketan gero, baita ere, egune horietan, baita ere, zenbat ekintzat jartzen diran horren bidan. Kulturala ere, zoragarria da. Kulturalak ere dauka indar bat ja, herri txikitan eta dena, baina antolatzen ditugu, baina mila gauze. Bai. Horregatik esate izut, dala, dena lotuko gaituna eta elkartuko gaituna, eta hortan itxaropen handia behar dugula, zergatik nik uste, bide honean goazela. Basak, noizik eta behin oztopoak izaten dira, eta horiek ere, pasako ditu berriro ere. Eta gora ipatu behar ditugu... korrika batean. Istripuan, eta bakizuten bukatu nuen, ambulantzian. Ez zantzen bertatu zizaizun ba. Botan ninduen, atzetik zetorren mutil puzka barbeira. Joan ginen ordizira. Eta hartu genuen, lekukoa gaztetxeko hartzen zuten lekuan, ara joan ginen. Eta zetorren mutil bat, segurazko rubida jokatzen zuen armario bazan, Eta leku egin zioten berari, eta pensadatzu, ni korrikan joan aurretik, baina zema korrika ingozun besteak konturatu gabe, ni aurrean joala. Eta bat ereitu egin zion, agur esateko. Eta orduan, esan konturatu, ni aurrean egola, beste martxa poliki gogo batean, eta gota egin nindun. Eta nahiko puro pasanun, eta horrela, esan ez gertatu, baina aldaka, bizatitan era batez, baina bizatitan puskatu zitzaidan, baina berez juntzan jartzen. Aizu, desente, intzen duen ordu, desente. Bai, baina
beira, bukaeran, azalun izan korrika egitea, eta ez nun korrika egin, bildurra metezialako, Claro, noski. Baina, oinez, jarraitu nion, alduna. Zu baizu, Conchita. Bai, eta zutenetatik izaten dira, atzore itzen zuten 86 urteko emakume batekin, 86, bueno, oain ja 89 izango ditu, baina oain dala 3 urte, korritu zuna 86 urtekin. Beak esatzen bezala, mantxo, baino juntzan, anaurretik. Bai. 86 urtekoa, esan zuten, adina gehieneko izango zala korritu duna, zean. Euskalo, Aizu bikote arratsaldeko 6ak hortxe bueltan dozkagu eta laizera gurtzen hasi beharko dugu, baina konta iguzue nola biziko duzuen zuek korrika, ze badakit badauzkazuela hor planak esku artean urrengo egunetarako? Bueno, nik lehenengo gauzan ere balkoia dana dotore dago, peto urte guztietako, petoakien guztietakoak ez diak abizen, baino horrekia esan nahi du, hemendik pasatzen danean jendea askok esaten dutela, korrika, bueno, horrekin ja postenez, horrekin baten di sekulako poza. Eta gero, joango naiz, ostiralean joango naiz, segurara eta Idiazabalera. Eta bietan egingo de korrika, eta gero honea etorriko naiz, Hernanira, eta Hernanin goizeko 6 tardietan edo horrela izango dugu, eta gero Hernanitik, Donostira, agur esatea korrikari. Momentu triste eta txarra izaten da, Pasata gero gero izaten da tristea. Bai, eta gero bukatzen danean, ere oso alaitasun handia gelditzen da gero Donostin ikaragarria, eta bueno, Donostin eta Baiona, eta bukatzen da leku guztietan, baina esatea agur hemendik 2 urte arte, pen ematen du. Baina, bueno, brixe, gure plana egina dago. Baina, dana dala, atzoia nire familikoek iei bilizien amurrion. Bai, Mari miren zenideak ere antziren, bai? Bira osoan ere, buelta osoan ere, korrika osoan ere, horribiliko da bul. Bai, ikusi genuen. Autokaraban hartuta, eta bai. Bai, ikusi genuela autokarabanakin, eta hor badoa, bai. 10 egunetan hor da bilela esan ziten. Orduan, badaukagu familikoa etengabe ongo dana. Eta gero besteak ere, batak eta besteak, izango dituzte bere programak eta horiek. Baina neonen burua esanez nola pasako deten momentu hori, izango da, 10 eta 20 edola etorriko dala. 9 terditatik edola bilduko gea eta ja orduri jarriko gea, eta bata bestea isildu gabeiko gea, eta dauzkaun urduritasun horrekin, Eta etortzen danean, bueno, ja korri egingo dugu, metro batzuk, gutxi, zergatik gure adinean ja, eta gero, joango gera, denok, 11 eder bat egitea, eta arratsaldean kultur ekintzak eta dauzkagu korrika kulturalana, eta horrekin jarraituko dugu. Zergatik gelditzen zaitut, kontxik esan du bezala, tristura pixka bat, pasada laia zure herritik. Eta gero, azkenean, Donostia aber juteko mungean, zergatik izango da munduat hor, eta ezakit, kabiture ingo gean. Eta, bueno, nun batia azalduko gean minipin. Antxe, naizek ere festa erraldoia prestatu du amaiera hortarako? Gero pirritx eta porrotx eta marimototx nola omendua dira, horiek ere haizu, bueno, zorion zen ditut endikan, eta ea holaxe jarraitu dezatela urte pilo batean. Nik ere bai, zoriontzen ditut, eta ikaragarri maite zeituzte, eta pirritx, porrotx eta maripototx. Nik ere bai. Sentitu, pentsatu eta ekin.
Conchita. Eta gu daukegu, entzun, momentu bat, Ai, Seian, goizeko 11etan, daukegu dinokorrika, zarrekin. Eta telebistakoak ia jakin dute, eta telebistakoak etorriko mendira. Ze bolilla dinokorrika. Bueno, uste dut, datorren ostiralean kontatu beharko diguzula ban, nolako izan den dinokorrika hori, Conchita. Baina orain arieneko lankidei lekuko utzi behar diegu, korrikan bezala urrengo kilometroa eurek egingo baitute. Muxo ondi bat biei, asteburu honona pasa, eta izango gara harremanetan. Zuek ere bai, eta denga txipi-txapa. Korrika! Aio, ondo izan! Eta hemen zenbatzen ikasten 1, 2, 4, 5, 6 eta beharrezko guztiekin bagoaz jaun Andreok astelenean hementsi izango gara arratsaleko 4etan, bueno, hementsi izango dira, den astugu kontatuko Mai Gorostiaga Pozo datorren ostiralera arte. Aio, zenbaki elastikoak izan. Goiuri zu astelenen arte. Astelenen arte! Asteburona pasa, Izan ondo entzule, astelen arte, izan ondo, aio. Euskal Herriako dikabirulau bosek 8 Euskal Herriako Keep calm and bigarren kafea.